Bada oso bat denboraren harrian idatzitako istorioekin. Txantrea, harri-sarri, ahots-ahots, memoriaz betetako kaleak. Oraindik entzun daitezke borrokaren oihartzunak. Fabrikaren ke artean ametsen indarra pizten zen. Eta emakumeen isileko lanek etxeetako hormak eusten zituzten. Historia ez da liburuetan bakarrik bizitzen. Zure auzoan, zure kaletan eta zure bizilagunetan dago. Zatoz gurekin, ez da soilik antzerkia. Iragana arnasten duen ibilbide bat da hau, gure memoria kolektiboaren eszenatokia.